Beste galdera batekin gatoz, baloreak aldatzen dira, inoiz baino gehiago aldatzen ari dira, beti gertatu da, ez da gertatu, garai bateko jaiak, modu batekoak ziren, gaur beste bat. Oraingo lanbideak, arotzak lehen, orain youtuberrak, zer gertatzen ari da? Ze balore, ze gauza daude hemen? Historia errepikatzen dela diogu, ikus dezagun baloretan nola gertatzen den hori. Baloreak. Aurrera. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Baloreak, galtzen ari ote dira. Ongi etorri Nerabeen garrasira eta gaia kokatzen hasteko, Maitane, zer dira baloreak? Egia da definitzen ez diela erresak, baino pixka bat ulertzeko zerri buruz doan die gure jokabideak egiten dugun hori eta zer dan guretzako garrantzitsua eta ez. Eta baita ere nire sinismen propioak. Horregatik oso garrantzitsuak die pixka bat definitzea eta gaur ikusiko dugun gaia, ze pertsona bat danak esan dezake baloreak ikustean, ez? Definitu dezaken zerbait. Erabat, zergatik esango zenuke ba? Garrantzitsua diala? Bitu gizarte honetan gare demora guztian ekin dagon gizarte batean edo eduki dagon gizartean, eta ez dugu galdetzen naizen hori, ni zer naiz, eta baloreak dijoz erabat zuzenean, ni zer naizen eta nik zertarako nahi deten zerbait. Gure helburu guztiak, Joan Bardia alineatuta, gure zertarako, gure balioekin, eta normalean horiek ez dira batera joaten. Zergatik dira garrantzitsua? Gure burua definitzeko asko laguntzen digutelako, gure pertsonalitate eta gure identitatea ezagutzeko, baita ere, erabakiak hartzeko. Gu balemak izkigu gure balorio propioak zeintzu dian, erabakiak hartzeko, eta baita ere, pertsona pixka bat askeagoak, eta horrela ere osoagoak ere sentitzeko. Ze garrantzitsua oantxe komentatu dezuna, ez? Bizi eta ekin zure balorekiko leial. Eta agian auzia hor dago, ez? Askotan diogu, gaur egun behintzat, baloreak galtzen ari direla, edo gaur egungo nerabeek ez dituztela baloreak. Agian galdera da, ea noren baloreak ez dituzten. Ea guretzako ziren horiek aldatzen doazen. Baina horretan sartu aurretik, goazen ikustera gaur egungo belaunaldiek zer pentsatzen duten guzti honetaz. Adi. Inkesta. Orain gaztean naizela, nahiago dut momentua bizitzea, abideratzea. Helburua gaur egun izango zen alokairu batean bizi eta dirua eta sudan lagunekin juteko hortik, neskarekin. Nik oso garbi neukan gaztian nintzenean, etxea erosi nahi nula. Entzun dezute bi erantzunen artean, Telmo, desberdintasuna dagon. Momentu baten esango genduken batek igual egokieagoa eta besteak ezetz, baina ez hemen ikusten da alde nabaria. Eta batek nahi du hipoteka bat, ez? Lehengo garaietan hipoteka bat, etxe bat erosi propietate bat izan eta hipotekatu. Baina gaur egungo gazteek beste begira bat daukate eta nahiago dute, diru hori bidaiatzen, lagunekin eta oraina hitzera erabiltzen dute eta oraina disfrutatzeko. Hemen balore aldaketa bat. Nire helburua izango zen alba da aldatzen jutea eta dena ikusteko aukera izatea. Baina gaur egun uste dut ezin dela olako ideia izan, eta aurkitzen badut lanpostu fijoren bat, aprobatxatzea eta geratzea gauza dauden bezala, hor geratzea eta por lo menos lana izatea. Eta ikuste aldatzen jongoan lan bat izango dela, nire puntutik hasieran da esperientzia lortzea, orduan bai da, pixkat mundu bizautzea, orduan ikuste pixkat mugikorragoa. Ni gaztean nintzenean oso garbi neukan lanpostu fijoa eukin nahi nula, eta zailatu nintzen pilo bat funtzionari izaten. Lehen izan zen hola, aldatu normalki ez, lanpostu finkoa. Haze harrakala, bi erantzun hauetan, orain ere. Ikusten ditugu belaunaldi helduagoek, nahiago zutela, ogideo bat eskuratu albezain pronto eta bertan eman urrengo 40 urteak. Gaur egungo gaztek aldiz, justu kontrakoa. Munduan barrena joan, esperientzia desberdinak bilatu, bizi, eta nork dio, ogibide berdinan jardungo ditudala nere urrengo 40 urteak. Lanaren arabera, talde batekin egoten naiz edo beste batekin, baina normalean klasekoekin eta nire lagunekin denbora gehien pasatzen dudan taldea. Ni txiki daten ere kuadria, da nere herrikoa, eta gero lagun talde asko auzkatoz azkenen
dependen ere aizialdia, Euskal pues, kirolakok, o unibertsiatekok, orduan ba. La cuadrilla, oso famatua. Bai, kuadrillak bete. Bai, normalki bai. Gure inguruan. Haze bi errealitate desberdin, orainaldi berdinean. Lehen esango genduken, ikusi dugu ez, helduek esan dutenaren arabera, kuadrilla, instituzio bat, eta dena horren baitan. Eta orain, ikustitugu gazteak beste zirkulu batzuetara ere mugitu eta zabaltzen dutela bereien bizitzak. Geroz eta gehiago gainera, ez? Eta eskerrak, ze horrek ere egiten duna da, nik ez leku mugatu batean gelditu, eta leku hori ireki, eta instituzio hori, ez, kuadrilla dan instituzio hori pixka bat ireki, eta ez da kuadrilla instituzio bakarriak, da familia, da bikoteak eratzeko modua, seme alabak izan, sexualitatean horekin konpartitu, ez hemen kuadrillatikan famili bikotetara balore aldaketa bat ematen ari da. Nik uste eta aniztasun horrek aberazten duela pertsona, ez? Era bat, ez? Zuk esan dezu, aberastasuna da anistasuna. Bai, nik uste dut baloriak asko galdut justela, teknikaldi gauza gehiago dituztela, eta erotzei dala, eta ez egin, nazu polietzen da bola. Interesgarria helduen erantzuna gazteen baloren galera, suposizio honen arira. Bueno, orain ikusiko dugu eta tiraka egingo diogu pixkat ari honi, egia dan gazteek baloreak altzen ari diren, edo ez. Edo benetan individualak diren, edo ez. Bai, eta horretan, Maitane, ni uste desberdindu behar diteula bi balore mota. Alde batetik ditugu balore intrintxekoak, estatikoak, humanoak deritzenak, eta bestetik estrintxekoak edo dinamikoak direnak. Eta lehenengo hoietara joz, ikusi behar dugu, alde batetik, gizarte zibiko bat izateko, aintzat hartzen diren baloreak ditugula, balore humano hoiek. Adibidez, humiltasuna, esfortzua, maitasuna, bere zentzu zabalenean. Empatia. Eta hoiek ezin dira falta, ez? Gizarte osasuntxo bat izateko, zibiko bat izateko. Baina bestetik ditugu dinamika edo balore dinamiko hoiek, ez? Superestruktura horrekin aldatzen doazenak edo soziokultural egoera horri erantzuten diotenak. Eta hauek bai, joaten dira aldatzen, bai, joan dira historian zehar aldatzen ari dira eta aldatzen joango dira. Bai, eske aldatu beharra daukate, eta nik uste ikusten ditugunean orain erantzun hauetan, eta helduak erantzuten ikusten ditugunean, nola helduoi kostatzen zaigun ikaragarri, epoka, etapa bakoitzean aldaketa hau ematen dela. Eta eman beharra dauka, ze gizakiak evoluzionatu eta hobetzen joan beharra balima dauka, ezin dugu betiko garaiko balorekin gelditu. Eta soziokulturalki segun ze momentuan gauden, hori aldatzen joan bargea. Nik uste hor datorrela gure talka ondia. Alaxe da, Maitane. Eta nik uste askotan horretan erortzen garela, ez? Askotan diogu gure gazteak, baloreak galtzen ari dira, eta bar, ez? Bueno, agian galtzen ari diren baloreak ez dira gure gazteenak, baizik eta geureak. Hau da, gu gara, ez? Gure garaian, baloreak ziren horiek, ez? Betetzen ez direla ari ikustean, esaten ari garenak, balore horiek galtzen ari direla. Hau da, guk gaztea ginenean jarduten genuen modu hortara, ez dira ari gure gazteak jarduten. Eta orduan, ondo iroztatzen dugu, gure jardunura, ez? Konfirmaziozko sesgo hori dela eta, hobeagoa zela, zilegizkoagoa, eta ondorioztatzen dugu, gure gazteek ez dituztela balore berdinak eta ondorioz galtzen ari direla, baina hau ez da oraintxe bakarrik gertatu, hau historia osoan zehar gertatu da, ez da Maitane? Beti gertatuko da. Eta beti gertatuko da talka, hau ez? Gertatu behar du, ez? Bai, gertatu behar du, ez? Imaginatu, gazteak balima datoz gizartea hobetzera eta aldaketara, nola izan daiteke berdinarekin izatea. Hor, askotan ez, terapiaren munduan ere esaten dugu ezin ditugu ezi gure seme-alaba, gure gazteak, gure munduan edo guri ezikintuzten bezala zen mundu horrek ez du existitzen, ja ez dago. Eta belaunaldien arteko talka hauek hobeto ulertzeko, ona hemen adibide batzuk. Orain dela 500 bat urte, Garcilaso de la Vega, ez? Joan zan, guda batera, armamentu zea gabe, eta babesi gabe. Eta goraipatu izan zan erabat, bera ausardiaren gatik, ez? Orain, joan zaitez motorrean, kasku gabe, eta izundua izango zara, ez? 10 puntu gutxi gotelmo. Ausarkeria gatik. Bai.
Beraz, baloreak transbaloratu egiten dira, Nietzschek esaten zuen hori argi eta garbi. Garaiaren garaiko baloreak ditugu, neurri handi baten dinamiko hoiek, eta transbaloratu behar dira, ez? Bestela hor arazo bat dugu. Eta gaur egun dugun talka hau, ez da ezer berria. Historia errepikatzen da, eta Carmen Iglesias historiaren arabera, orain dela 3500 urteko itita tabla baten, dauneko, ja hasizian kexaka, belaunaldi zaharragoak honi buruz. Esanaz, baloreak galtzen ari zirela nolabait. Bai, ez da zer berri eta errepikatzen dan zerbait. Eta, bueno, hau entzuten nahi dien heldu askok, seguraski askotan zenbatetan harrapatu gehan, esaten, nik inoiz ez hau esango nire amak esaten zuen bezala. Heldu bihurtzen zea, eta berdin esaten dezu eta errepikatzen dezu. Hauxe da, ez, konturatu bargea gizarte, desberdinan gaudela, eta beste gakotxo bat ere ulertzeko zergatik baloreen talka hau, lehen generazioak beraien artean etzegonen besteko tarterik adinean. Esango genduken, gurasoak askoz ere gazteagoak ginen, ordun generazio eta mundua gertuago zeunden. Baina orain zer gertatzen ari da? Ez da ondo edo gezki, baina gertatzen ari dan zerbait da. Gurasoak geroz eta beranduago egiten ari garela. Ordun ez da berdina, 20 urterekin ama edo aita izatea, edo 40ekin. Aurkituko dezun bi munduak aurrerekiko edo gaztarekiko oso desberdina izango da. Orduan, hemen desberdintasun hau luzatu egin da gaur egun. Bai, eta hortik ulertu daiteke, ez, kezka guzti hori, bai. Eta nolabait nik uste azeleratu egin dela guzti hau, ze ondo diozun bezala, gaur egun belaunaldien arteko aldea, geroz eta handiagoa da, bai, eta horrek, noski, soziokulturalki ditugun iritziak, aurre iritziak, eta bestelako edukiak, baloreak, ez, desberdinak izatera bideratzen du, baina bestetik, egia da baitare eta hemen kontu handiarekin ibili behar deu, ze balio intrintxeko humano hoien nolabaiteko desbirtuazio bat ere nabaria da. Eta zergatik ari da gertatzen orain. Balen, gure identitatea, autoestimua, baloreak, eraikitzen genituen gure gertuko testu inguru horren ondorioz, kontaktu horren bitartez. Pertsonen inguruan. Hori da, gure familia, lagunak, eskola, eta bueno, nolabait batzutan, ez, hor genuen kaxa bat, telebista deitzen geniona, eta horren bitartez baita ere. Hau da, nahiko kontrolatua genuen iturburu desberdinen bitartez, eraikitzen ginean, autoestimu, identitate eta balore hoiek, ez? Bai. Eta hor eman da aldaketa handi bat, ez bakarra. Zer da? Orain dugula beste iturburu bat, askatasun ikaragarri bat eskaintzen duena, eta harina hitz egiten, gure sakelakoaz. Hau da, smartphonea eta bertan ditugun plataforma desberdinak. Eta honek, ari du izaten izugarrizko eragina gure gizartean eta norbanako bakoitzean, ez? Bai, ze hor, sare sozial guzti horietan, plataforma horietan, gaur egungo esan ditugun balore intrinseko ez, barnekoak dienak edo gizatasun hori ematen digutenak, galtzen ari dira. Ez dia goraipatzen. Eta goraipatzen die likidogoak edo kasi base, ez, egonkor edo sakon bat ez dutenak. Ez nago esaten ez danik ona edo txarra ez, baina dirua, exitoa, eta horiek izan bar ditugu, eta bizitzen ondo etortzen dira, ze bidelagunak dira. Baina bidelagunak gogoratu esan degula balioak diela, ni zer naizen, eta zertarako ni neretaz hitz egiten duten, ez? Propietate, sinismen, jokabide guzti hoiek. Orduan, balio hoiek intrinsekoak galtzen balima ditugu, helduok konturatu bargea, errexegi eman degun gailu horrek balore intrinsekoak galtzen nahi dela, gero beraiei akusatzen diegula, ez? Baino berriro ere behar degula 50-50, ez? Japonaren bi aurpegiak ikusi, ez? Erabat. Nuzte eta arrakala hor sortzen dela. Alde batitik dugu norbanako bat, pertsona bat, nerabe bat, ari dela, kontsumo handi bat burutzen, agian gure balore intrintxeko hoiekin bat ez datozenak, ez? Datozen edukia kontsumitzen, izan materialismoaren goraipamena, gorputz fisiko edo... Konkretu batena, erabat. Oso idealizatu hoien kontsumoa, eta ez? Eta pixkat, humiltasuna, laguntasuna, esfortzua, maitasuna bere zentzu zabalenean. Hori... Ez da horren beste mamitzen, ez? Zare sozial hauetan, bestela sartu, eta ikusi. Eta aldi berean, ez? Balore intrintxeko guzti hoiek, humano guzti hoiek, erakutsi behar duen pertsona, geroz eta urrunago sentitzen du norbanako nerabe horrek, hau da bere gurasoak, ez?
Eta hor sortzen da, ez? Arrakala handi hori, nun alde batetik zigortuak izaten ari diren balore intrintxeko horiek, eta bestetik hori bideratu edo aberaztu behar dutenek, geroz eta presentzia gutxiagoa dute. Bai, Gure neraben erenak baino gehiago 5 ordu, baino gehiago ematen dute pantailaren aurrean, ez? Era bat, eta gero ere hor pantailarekin bezala, ez? Ze adibide ematen dugu guk. Pantailarekin guk berai esaten diegu, zibili behitu zen bat denbora, pasatzen duzu mugikorrari begira, zer egiten naizea, eta gero ni naiz, heldu bezala, ez? Mugikorrari engantxatuta nagoena. Ze gertatzen da? Balio intrinsiko hauekin berdina. Guk empatia eskatzen diegu, beraien artean ulertzea, eta gu ulertzen gea, zuek ikusten dituzue, gure gaur egungo politikari asko adibidez, beraien artean adostasunetara iristen diela, zergatik eskatzen diegu gure txikiei guk helduok egiten ez dugun hori. Orduan, gaur balima dago, balore intrinsiko hauen galera bat ere, bada ere gure erreflejo bat, eta hor kontuan dizauki bar dugu. Orduan, pixka bat beti esaten duguna, kritikatu beharrean goazen elkarru lertzea eta goazen begiratzea talka hau zergati da. Orduan gogoratu, bale? Balore intrinsikoak eta estrinsekoak. Vitamina dosiak. Bueno, erreflexioak egin ondoren, jendeari entzun ondoren, bagoaz, gure vitamina dosiekin. Zein izango da gure lehenko gaur vitamina dosia, Telmo? Bueno, pixat berreskuratu dezagun, ez? Ze realitate dugun, ikusten dugun ze arrakala edo talka dagoen belaunaldien artean, eta gai potoloen inguruan, gogoratu, etxe bizitzen inguruan, ez? Lehen, etxe bizitza bat albezain pronto eskuratzea zen helburu. Gaur egun gazte, nahiago dute hasiera baten, orokortasun baten, noski. Bidaiatu, alokairuan ibili, eta gero ikusiko dugu, ez? Era berean, ikusten dugu, beraien eraikiera horretan, aktore desberdinak dituztela, ez? Gogoratzen dugu, nola, belaunaldi zaharragoek, bere familiak eragina zuen, eskolak baita ere, telebistak nola baita ere, baina testu inguru oso ezaguna zen, eta beraz, baldintzak edo eraginak neurtua zeuden nola bait, eta gaur egun, lasai asko esan dezakegu, 15 urteko nerabe batek, bere 50 urteko gurasoek ikusi ez dituzten 11 paisai desberdin ikusiak dituela jada, eta eduki pentsaera desberdinetan murgildua dela. Etxetik atera gabe. Hori da. Orduan, nolabait, beraien errealitate, autokontzeptu, identitate, autoestimu eta balore horren eraikiera, bere gertutasun hortatik aratago dijoala, esan dezakegu. Ez dena hartatu aurreko belaunaldi horietan, eta hor nolabait talka hori areagotzen da, ez? Eta hori ikusi dezakegu baita ere lanaren balioan, ez, baita, Bira, lanarena netzako oso garrantzitsua da, hemen aldaketa handi bat ematen ari da, eta zuek pixka bat ikusteko esku hau balitzez, enbor bat eta hau zuaitzaren adarrak, gukurain arte gure bizitzan, hemen erdian lana jarri dugu, lana. Eta gero ja egon zitezkeen familia, ozioa, kirola, lagunak, eta gaur egun aldaketa hau, ez? Telmozuk esan dezun aldaketa eta paradigma aldaketa bat ematen ari da, eta hemen erdian jarri barra daukaguna da osasun mentala, emozionala, soziala, eta ebaita ere, fisikoa ere esango gekunduke baino guztia, osasun integrala. Eta gero ja lana, lagunak, bakoitzak nahi ditun baloreak jarriko ditu. Eta horren hau aldaketa handia da, eta horrek zer egin du paradigma aldaketa honetan, beraiek talka ikaragarria sentitzen ari dira barruan, ze ez diegu ulertzen, orain beraiek hemen erdian lana eta guk lehen jartzen genitugun balore horiek ez jartzea. Eta horrek ekartzen duna da, beraien barruan barnegatazka handia egotea, beraiek behar, ez? Orain evolutiboki behar dutenetik edo egin beharko nuken hori. Zenbat aliten entzuten dugu, zer egingo dut, behar deten hau edo deberia guzti horiek ez, edo egin beharko nuken guzti hori. Erabat, erabat. Ni uste argi esan dezula, gaur egungo gazteek, gizarteek urte batzuk, hamarka batzuk atzera egin da, eskatzen ari zen zerbait burutu nahi dutela, ez? Hau da, lan egin bizitzeko, eta ez bizi lan egiteko. Erabat, eta hori kriston aldaketa da, Telmo? Ikaragarria, eta ni uste horrei entzun berdiola, eta nola bait ez garela ari behar bezala entzuten. Eta hori ez da alferra izatea, eta ez da nini bat izatea, hori da bizi nahi izatea, eta gogoratu esan degula balioak diela ni zer nahi zen, eta zertarako esaten duena, ez? Orduan, agian ez da balioak galtzen nahi diela, baizik eta balioiei beste balio bat ematen ari direla.
Bai, erabat. Eta entzun beharra diogu, gure bizi modua edo estruktura soziala ez du zertan egokitu behar nerabe hauen bizitzetara, Batzuengan, aproposa edo eragin positiboa izango du, baina beste batzuengan ez. Eta nik uste hor datorrela benetako evoluzioa, askatasun batetik, norbanakoak erabaki dezala, zer den beraientzako, balio txua, eta zer lehen etxi nahi duen, eta zerk ez. Presio edo bestelako epaiketarik gabe. Eta gogoratu pertsona ororentzako balioak oso desberdinak diela. Nire balioak eta zure balioak telmo oso desberdinak dira. Ni eta gazte baten artean ere desberdinak izango dira. Egin behar dituguna da aurkitu. Norberak bere balio propioak zeintzu dien eta hoiekin bat alik eta gehien bizize askotan. Osasun mental eta emozionaleko gaitz asko horti datoz. Gure balio propioiei kaso ez egitegatik. Adibide bezala askotan jartzen dut, niretzako pasioa eta askatasuna, balio ikaragarriak dira. Horregatik nik ezin dut lan finko batean egon. Baina beste bateri kontrakoa da, lan finko batek ematen dio, zeberak behar duna da, seguritatea, zuhurtasuna, eta oso ondo dago. Baina bere bizitzatan ere aldatzen badira, ondo eramango ditugu bizitzak? Ez ditugu ondo eramango. Orduan norberak bereak, eta baita ere batzuetan kuestionatu gure balioak gureak dian, edo gizarteak sartuak dian. Erabat, maitane. Nik uste da labur bildu daitekela, Norbera izan dadila, izan nahi duena, eta ez dadila izan behartua ez dena izatera. Bestela izan da. Naizela onartua izatea. Eta gogoratu, helduzentrismo hau daukaguna gizarte honetan. Uste dugula helduok gure mundua dala helduon mundua. Eta munduan ez gaude helduo bakarrik, zatitxo bat gara. Beste zati bat diak, gu baina asko zer helduagoak dienak, gu baina txikiagoak eta gazteak dienak. Orduan, horti pixka bat atera eta guztion artean elkarru lertzea. Honekin amaitzen dugu, hurrengora arte, altxa burua eta altxa osasuna. Aio! Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimeneko izpena.